Txaren zehariruren eta berroi honetan, ba, berrien atalera goaz, gure atalik zabalena, normalean programa guztietan, eta horretarako, beti bezala, denboraldi honetan, ba, ia, programa guztietan gertatu den bezala, Borja Arbozarra daukagu hemen, arratsaldeon. Arratsalde hori nago. Bueno, denboraldiaren azken programa izan dere, berri batzuk ditugu komentatzeko oso interesgarriak izango direnak. Badakizu, Borja, denboraldiaren azken programan galdera bat erantzun behar dugula. Bai, egia da. Galdera hori erantzun behar dugula, baina hori gerorako utziko dugu, agian berrien atalaren bukaeran, agian programaren bukaeran, ez dakit, hori geroago izango da. Ilusiz beterik etorri naiz, Borja. Badakizu zergatik? Zergatik. Pasaden programetan, txiste egin genuen Homer Simpsonen satitxo horrekin tximinoak esan du, eta bar. Eta duela, uste dut, hiru programa edo bi programa izan zirela, sintonia berria egin genuela, baina zuen zeunden hemen estreinatzeko sintonia hori. Lehen aldiz, uste dut, zirela, bederatxur zazpi urtetan, edo, alako zerbait, esen den hemen, sintonia bat estreinatzeko. Eta ni oso triste jarri naiz, jarri nintzen momentu horretan. Orduan, egingo dugu hori ez gertatu den bezala, eta orain, momentu honetan, zurekin, zuzenean, ez dakit zer ordu den, baina zuzenean, estreinatuko dugu, gure sintonia, estreinatuko du berriz, gure sintonia berria, tximinoak esan du. Tximinoak esan du. Ai, Elon Musken txorrada komentatzeko sintonia aproposena, hau da, tximinoak esan du, diruan gaude, diruan manaiatzen gabiz, eta, bueno, en fin, Elon Musken azken kontuak komentatuko ditugu. Eta guzer egingo genuke inigo programa honetan, Elon Musken tximinoa ezer ez esan ez baluk. Hau da, gure, ez dakit zenbat programa ja bete digu. Zazpio da sorti, denboralde honetan. Ez ditu kontatu, baina bueno, ezin algenun denboralde hau beste modu batean bukatu, baizik eta esaten Elon Musk atzera eman duela Twitterren erosketa. Dirudien ez, ja, bueno, egin du, ba, ez da gertatu. Ez da gertatu. Begira, ni bezela, egin du, hau ez denez gertatu bezela, eta ja, ba, bueno, ez du, ez dauka, hau, eraginik. Ba, beitu, Tesla eta SpaceX-eko zuzendari exekutiboak 2.900 milioi dolari inbertitu ondoren sare sozialeko akziodun handia zenak berrogeita iru mila milioi dolarreko erosketa eskaintza hori erretiratu du ostiral honetan Estatu Batuetako burtsa eta balore batzordean egindako aurkezpen baten arabera. Hau da, bere plana euneko euna akzio guztiak bere ganatzeko asmoa ezerezean geratu da azkenean. Elon Musken mugimendu hau hainbat hilabetez sare soziala zalantzan jarri ondoren gertatzen da, joan den maiatzean ziurtatu zuen ez zuela erosketarekin aurrera egingo plataformako arduradunek datu frogagarriak eman arte, alegia gezurrezko eta spam kontuak erabiltzaile aktibo guztien 5% baino gutxiago zirela, eta hori jakiteko plan berezi bat proposatu zuen. Orain ja, boten eta spamen kopuruari buruzko baiestapen faltsuak eta engaingarriak egitea leporatu dio enpresa buruak Twitterri. Horren bestez, eta akordioaren xedapen askoren SBT materialean dagoela iritzita, erosteko eskaintza erretiratu du. Bestalde, sare sozialaren zuzendaritza batzordea ziurtatu du kasu hau auzitegietara eramango duela operazioa osatzeko. Hau da, kasu hau, ba, epaitegi edo auzitegi batean ziurnik bukatuko da, esan ese akordio kontraktualen konkretuki heldu ziren, ez dakigu, no? Baina, bai genekien, uste dute Elon Musk atzera, botatzen bazuen operazioa, milioi bat dolar ordaindu behar zuela penalizazio
bidez, baina hori baino gehiago, isun hori mota baino gehiago, operazioa burutzeko beharra dauka. Claro, hori da zalantzarik handiena. Hau da, Elon Musk ez du ja erosketa hori egin nahi, baina gehia da ere kontratu batean jarri duela hainbat bete behar, eta bete behar horiek bi parteetarako izango direla. Zeintzuk diren bete behar horien xehetasunak ez dakizkigu, kontratu hori pribatua delako, baino guretzat edo behintzat Espainiako legeak nola funtzionatzen duten kontuan hartutan eko arraroa da esatea norbaitek zerbait erostera behartuko diotela. Osea, hori Espainian uste dut ia ezinezkoa edo nahiko saia izan daiteke. Kontu bat da erosketa kontratu batean jartzea joateko klausula bat, vale? Osea, ja ez dut nahi, venga, zenbat ordaindu behar dut hau ez egiteko. Hori bai, eta komentatu genuen baita ere pasaden programetan, baina operazio hori betetzeari behartzea ez dut ulertzen. Bueno, Espainiako kasuan eta Espainiako kontratuen kasuan, zuk esan duzun bezala, kontratu klausula bat jarri aldugu, jakiteko zer gertatzen den parte bat edo bestea atzera ematen bada. Kasunetan, gazteleraz esaten den seinaleak edo arras, horrelako sistemak erabiltzen dira noski pertsonak beren bete beharrak azkenean burutzeko eta jakiteko ez badute burutzen zenbat ordaindu behar duten. Hau da, ez da, derrigorrez operazioa bukatu behar, baina ez baduzu bukatzen, badakizu zen bat ordaindu behar duzun. Dena den, efekto Elon Musk deitu aldugun gauza edo fenomeno hau, esan behar da, arrastua utzi duela Twitterren, izan ere, azken aldi honetan hasierako gorakada baten ondoren, ba bere akzioak galdu dute beren balioa. Hau da, enpresariaren 43.000 milioi dolarreko erosketa eskaintza eman zuenean, akzioak 44.20 dolarreko presioari zegokion, eta momentu honetan akzioak 40 dolartik bera jundira. Momentu honetan ba ikusten duzu momentuan agian ba zifra desberdinetan murgilduko gara, baina gutxi gora bera 35 dolarren inguruan egon dira. Ondoriak ere egon dira Twitterren orokorrean. Elon Musk ere eskatzen zuelako enpresaren horrelako auditoria bat egitea eta ikustea non aurreztu alzuten dirua eta bar, eta horren ondorioz kaleratzeak ere egon dira. Bai, hori izan da beste ondorio bat. Eta ez da Twitter bakarra, enpresa bakarra izan dituena, baina hori kontatuko dugu orain. Twitterrekin hasiko gara, iragarri duelako bere giza baliabideen dibisioaren 20%-aren kargu ustea eta baita ere kanpoko errekrutatze zerbitzuarekin egindako zerbait kontratu hautsi dituela. Hori Wall Street Journal egunkarien arabera, guztia kontatu dituzte 100 langile kaltetuko lirateke. Maiatzean iragarri zuen bai bere kontratazio politikak berrikusiko zituela, langile berrien etorrera geldiaraziko zuela dibizio guztietan, lanpostu kritikoan izan ezin horietan ba ezin baituen langilerik gabe geratu, baina une hartan sare sozialeko CEOak para agua Agrawal, si zena nahiko berezia esateko, bere langilei azaldu zienez erabaki horren atzean ba zeuden publizitate sarreren jaitziera, baita ere munduko egoera ekonomikoa eta ba konpainiak prozesu hori Elon Musken enpresa saltzeagatik zuen zalantza, baita ere arrazoiak izan zituen. Hau da, esen Elon Musk egile bakarra, baita ere ba munduko egoera orokorra eta krisialdia, baina esan behar da Twitter
jartzeko bakarra izanez, ba, beren Twitterreko giza baliabideen ba, hori banaketa eta bere zati bat hori gabeia geratu direla, ez direla izan bakarrak. Hau da, azken hilabeteetan kaleratzeak egin dira enpresa teknologiko askotan, nola Netflix, PayPal, Coinbase, Unity Software, beste batzuk agian ez dituzte kontratazioak, ez dituzte kaleratu, baina kontratazioak baita ere murriztu dituzte, Microsoft, Meta, Salesforce, Amazon, bueno, ba, ez dira izan bakarrak. Orduan noski hor dago baita ere krisialdi bat. Bueno, mundu mailako krisialdia izaten ari da, enpresa askotan hau gertatzen ari delako. Deigarri izan da niretzat, referentzia bezala ere abiltzen ari dugun artikula irakurriz, aipatzen dutela nola kaleratu dituzten pertsona hauen parte bat. Esaten dutelako, ba bueno, bilera batera konbokatu zituztela haien kaleratzearen egunean. Eta niretzat deigarria izan da, hau ba, batzutan, kasu batzutan, batez ere aldi baterako kontratuak dituzten pertsonentzat nahiko ohikoa izaten ari dela. Orduan, en fin, bai, kaleratze sistema uste dut hainbat alditan komentatu dugula programa honetan, oso famatua egin zen enpresa horrek Zoom bilera batean 900 kalerak eta iragarri zituena, hori bai. Noski oso kalte handia egin zion enpresari, normala dena, baina eske kasu hori viral bueltatu zen, eta Twitterren kasuan Wall Street Journal egunkariak azaldu duen eskaleratzea jasan zituzten langileak, erabakiaren berri emateko bilerara deitu zituzten, ba, justu egunean bertan, gaueko ordu batetan edo ordu bietan, ba, jaso, bai, sare soziala kontratua, ba, amaitu zela, jakinarazteko asmoa zuen bilera bat hor deitzen dietela. Claro, baina eske horrelako kasuak, a ber, egia da kontratuak amaitzen diren berez amaitzen direnean, ba bueno, amaitzen dira, baina kasu batzutan depende zein kontratu daukasun, Espainian hau gerta daiteke. Hau da, obra o servicio deitzen den kontratu bat badaukazu, izan leke egunen batean zure arduradunak esatea, bueno, zuretzat proiektua bukatu da. Bueno, edo zein kontratuan, este, posible da langile bat egun baten bestera kalera eramatea. Noski, ordaindu behar duzu kompensazio bat, indemnizazio bat, edo izan behar dena ekonomikoa, baina posible da ordu batetik bestera zuk kaleratuta egotea. Hoda, ez dago minimo bat, formalismo bat bete beharrik. Horrek ez du esan nahi, ez daukazula eskubiderik momentu horretan, baina bai egia da zure lanpostua, ba bueno, en fin, bueno, zure lana hobeto esan da buka daitekeela, ba bueno, edozein momentuan, kakotxen artean edozein momentuan. Ez dut esaten hau ona edo txarra denik, esaten dut hau errealitate bat dela, vale? Por si acaso, ni argitzen dut ez dudala esaten nola den hau, simplemente. Bai, bueno, kasu honetan kasu hauek ba pizka bat viral bihurtu dira, gizatasuna dela eta, hau da, zuk kaleratu alduzu langile bat, hori zure eskubidea da eta inork ezin du eztabaidan jarri, baina formak baita ere garrantzitsuak dira. Bai, hori horrela da. Bueno, gai esaldatuko dugu berri legal batzuk ditugulako kontatzeko, baina berri legal hoiek gure soporeroiaren eskuz datostenez, ba, deialdia egingo dugu eta Europar Batasunaren sintonia erabiliko dugu, nola ez? Europar Batasunaren berria. Sarean zehar.
Eta Europar Batasunaren berrian, komentatu behar dugu, onartu dela Europa mailan zerbitzu digitalen legea eta merkatu digitalen legea. Bai, hori da. Amazon, Google, Apple, Meta, Microsoft eta enpresa handiak BTBR berriak izango dituzte urrengo urteetan Europako agintariek gehien errepikatzen duten esaldia. Hau izango da, offline legez kanpokoa dena online ere izango da. Beituz esaldi. Horren bidez, enpresa horiek erantzule egitea eta orain arte ez zituzten BTBR batzuk betetzea nahi dute. Zerbitzu digitalaren legeak, sare sozialak eta online plataformak arautuko dituen bitartean, ingurumen esparru zuzentaragoak, Europar gatekeeper edo zaindariak deritzonean jarriko du arreta. Zeintzuk dira hauek merkatuan botere posizioa duten enpresa teknologikoak. Berri hau gogoratzen baduzu ja komentatu genuen orain dela hilabete batzuk, lege hauek proiektu moduan zeudenean, eta pizka bat burutu dira eta konpondu dira modu ja definitibo batean egoteko. Adibidez, herrialde guztiei zuzenean aplika daiteken araudi bat izango da, hau da, transposiziorik gabe. Hau ez da direktiba bat bezalakoa, non herrialde bat bestearen atzean egon behar da beren araudi nazionala aldatzen eta konpontzen, eta ez, bere konplexun handiagatik eta enpresan diekiko borroka ezberdinak saiesteko Europa osoak berdin jokatuko du Big Techen aurrean. Bai, zerbitzu digitalaren legea eta bestea merkatu digitalaren legea, lege gisa argitaratuko dira Europar Batasunaren egunkari ofizialean. Horrek esan nahi du, ba, 20 egunen buruan sartuko direla indarrean, herrialde desberdinetan transposizioak egin beharrik gabe. Claro, Borja, kontua izango da, neurri hauek ez direla oraintxe bertan indarrean sartuko, adaptazio eta aldaketa prozesu bat egongo da, ezta? Hori izango da, zerbitzu digitalaren legean neuri orrokorrak 2024 urtarriaren batetik aurrera aplikatuko dira online plataforma handiek eta bilatzaile handien kasuan, izan ezik hoiek testua argitaratu eta 4 hilabetetik aurrera aplikatu beharko baitituzte baldintza hoiek. Hau da, 2023ko hasieratik aurrera Twitter, Instagram edo TikTok bezalako plataformek arau berriak bete beharko dituzte edo urteko diru sarrera orokorren 10%-erainoko isuna jasoko dute edo 20%-erainoko isuna errepikatuz gero. Beste legea merkatu digitalaren legearen kasuan 6 hilabetetik aurrera sartuko da indarrean, baina hemen faktore bereizgarri bat dago. Enpresak gatekeeper edo zaindari gisa ba, gehitu daitezke hildo horretan BTBR-ak enpresa izendatu eta 6 hilabetera hasiko dira. Hau da, gatekeeper momentu hori bihurtzen zaren momentu horretan, zei hilabete dauzkazu. Oso ondo, ba bueno, hauek izango dira Europa mailan izango ditugun aldaketak, azkenean, ba bueno, eskubide gehiago emateko erabiltzaileei eta babes gehiago emateko erabiltzaileei. Ba bueno, hau guztia komentatuta, momentua da beste berri batzuk formato laburragoan komentatzeko, hori da berri azkarrak. Berri azkarrak, sarean zehar. Guazen berri azkarrekin eta konkretuki lehenengo berri azkarra Metari buruz, zergatik egiten dugu Metari buruz, haber Borja, zer gertatzen da? Bai, Meta, lehen Facebook bezala ezagutzen zen enpresa, adimen artifizialean oinarritutako hizkuntza itzultzeko plataforma bat sortzea proposatzen da. Funtsezko berrikuntza ez da hori, baizik eta hizkuntza mordo baten euskarria orain arte horrelako beste tresna batzuek aintzat hartu ez dituztenak. 200 hizkuntza Meta garatutako sistema NLLB 200 izenekoa, ingelesez No Language Left Behind deitzen dena, hau da hizkuntza bat ere ez da ahaztuko, bereiziki handinaia da 50.000 norabidetan duen euskarriagatik jasandokoa 200 hizkuntza desberdin hoien kombinazioari esker. Hau da, datua alderatuz Google Translate jasaten du 123, adibidez. Dirudienez azkenik edo azkenean Meta izango da euskara eta beste hizkuntzen salbatzailea, ez dakit.
Bartzelonak zeharka kanporatu ditu Uber edo Cabify taxiaren aldeko dekretu berri batekin. Ez dakit zergatik hau den sarean zearen materiala, baina Borja aurrera. Ba, Kataluniak ja badauka VTC lizentziekin funtzionatzen dute bai ja jakin dugun Uber edo Cabify erabiltzen dituzten sistemak, ba VTC funtzionamendurako erregulazio berri hau. Testuan jasotzen dena da un gutxiengo oso txiki batek bere garraio zerbitzuak gidariekin egin ahal izango dituela. Adibidez, 15 minutuko erreserba blindatzeko 6.000 euroraino isunak aurreikusten dira neurri hori betetzen ez dutenentzat. Baina, gainera, praktikan, luxuzko ereduak soilik erabiltzea eskatuko du. Hau da, Kataluniako kaleetan zehar 4,50 metro luze baino gehiago neurtzen duen automobilek soilik eskaini ahal izango dituzte lizentzia VTC-ren zerbitzuak. Eta lizentzia berriak aurreko baldintza betetzen duten eko eta zero emisio etiketak dituzten automobilei bakarrik emango zaizkie. Hau da, limusina bat edo eserrez. Eko limusina bat nahi dute Katalunian Uber edo Cabify-ren zerbitzua emateko. Eta neoteknologiko hauen kontuak jarraituz, Glovo saldu da eta kasu honetan Delivery Hero enpresa deitzen den enpresara. Bai, eragiketa hori oraingoz nahiko ondagarria izaten ari da enpresa espainiarreko partaidetzak zituzten guztientzak, izan ere 6 hilabete eskasetan salerosketarako adostutako balioa erdira baino gehiagora murrizten zela ikusi dute eta ezin izan dute zer egin hori konpontzeko. Twitterren kasu berdina izan da, baina eske beraiek jarri zuten prezio bat urtearen hasieran eta orain prezio hori akzioetan baldintzatzen da. Orduan, akzioren erdira pasatu dira eta ez zeukaten klausula bat horretik babesteko. Orduan, orain Globoko akziodunek erabaki beharko dute beren partaidetza berriak etxez etxe Delivery Hero Alemaniarrara beherantz saltzen dituzten edo urtarrileko zifra da hurbiltzeko egoera konpondu arte itxaroten duten. Madre mía. Dena den ez dut ikusten, es que ai Glovo gauza asko ditu, berez enpresa hori ez duelako dirurik ematen eta bere negozio modeloa ez da delivery hori egitea, ez da entrega hori egitea, baizik eta saltzen duten ke guztia saltzea, rollo startup modernito bezala. Ordun, ez dut ezer gehiago esango eta ya está, porque si no me caliento, de verdad. Titulol. Eta jarraituz, porque si no me caliento, ildoa, guazen titulorera, komentatxera, ba, bueno, denboraldiaren azken berria, eta kasu honetan, niretzat ez ezaguna den berri hori. Bueno, beste berri bat daukagu, baina hori ja titulolez kanpo izango da. Borja, galdera, zer daukazu niretzat azken berri bezala, denboraldi honetan? Ba, azken titulon honetan Japoniara bidaia egingo dugu, zure enpresa maitea Nintendo delako berria honen protagonista. Eta kasu honetan Nintendoren fan bat protagonista bihurtu da, zeren galdera nahiko interesgarria egin nahi zion Nintendoko buru jabetzaiei, bai. Eta saiatu zen Twitterren egiteko menzio batekin, edo emailen bidez, baina batzuk agian hor utziko zuten beren saiakerak, baina beitu ze egin duen Japoniar nerabe honek $40,000 erosi eta akzioen 100 kopuru jabe izan eta horrela asamblea orokor batera sartu eta galdera egin. Claro, pertsonasko ez dakite, baina enpresa batzutan nahiko prezio txikian dago akzioa, orduan
Claro, erosi dezakezu, ez dakit, 150 akzioetan, ja, enpresen portzentai bat daukasunez, zu, asamblea da orokorrera joan zaitezke, bueno, ez dakit deitzen den asamblea edo batzar dena dakora joan zaitezke, eta zure galdera egin, nahi baduzu, egin dezakezu. Horrela da. Horrela da, baina kasu honetan erantzuna esen oso positiboa esan pertsona honetako. Bideojokoa deitzen dira F0 eta erantzuna izan zen ikusiko dugu. Claro, es que por lo que sea, zuzendaritzarekin ez dira horrelako galdera konkretuak eztabaidatzen. En fin, galdera konkretuei buruz. Borja, momentua heldu zaigu. Berrien atala bukatu baino lehen, ofizialki berrien atal hau denboraldiaren azkena bukatu baino lehen, galdera egin behar dizut. Urrengo denboraldian, Borja Arbosa hemen presente Skype bidez berrien atala zuzentzen jarraituko du? Nahiko galdera ona. Eta erantzun ona ez du izango, zerenetan nire bizitza momentu honetan planak ez dit egiten, posible egiten. Ordun uste dut galdera geratuko dela erantzun gabe pizka bat gehiago. Oh, suspense, tensión. Suspense, bai, tensioa. Tensioa. Baina ez da nire errua, nirekin bai, daukan pertsona... Entzun dugu, hortik dagoela. Orduan, gauzak zaiak egiten dit eta momentuz konpromesoa ezin dut hartu. Bueno, dena den, Borja, esango dizut, iraian, dei bat jasoko duzu, ez dakizu noiz, baina iraian, dei bat jasoko duzu, esango dizut, sarean zearen zuzenen gaude, espres baten godugu, eta horretan, kontatuko dugu, 13. denboraldia egongo den, eta nola egongo den. Bitartean, eskerrik asko, benetan, gurekin egoteagatik denboraldi osoan, eta, bueno, uda on bat pasa, ondo pasa zure alaba berriarekin, zure lehenengo alabarekin, eta irailean kontatuko diguzu zer izango den. Ba, eskerrik asko ino eta beti esan dudan bezala, baitaren txule guztioi, uda on bat pasa eta asko disfrutatu.